Liburu guztik ez die berdin, hau izan leike adibidez liburu guztik ez die berdin sortzen, hortan ere hau izan leike adibide, liburu hau, poema hau, beak esan bezala, Arkaitzek esan bezala, bidali ziten nuen dela urte terdi edo e-mail bidez, eta esan ziten ez dakit, igual ikusi zen ezake modu bat hau ilustratzeko. Segitu narrapatu ninen tigreak nire bai eta animatu nintzen itiak. Lan ordu askotxo eskatu dizkit, ez bakarrik irudi egiteko, baizik eta hausnartzeko, bueltak emateko, hausnarketa handi eskatu dit, arie bilatzeko, arie itiak aritzeko, eta baita ben Arkaitzekin elkartzeko, erakusteko lana, erakusteko prozesuek, eta elkartu gehan horietan indarra eman dit jarraitzeko, eta hola osatu da liburue. Askotan dialogoa sortzen danen idazle eta ilustratzailean artene mesedegarri da liburuentzako.